Don, kikilikon, saltzapika, tortolika, de buluzon. Aitona martxelon, amona martxelon. Zenbat postutzen aizen berriz ere zuekin egotean. Pentsatzen dut, don kikilikon ikusteko irrikitzen egongo zaretela, ez da? Ederki, aldugun ondona pasako dugu gaur arratsaldea. Ara. Kaixo, Mirri? Kaixo! Zer du gaur gure Mirrik? Arratsaldeon! Arratsaldeon, bai. Zeinek indu far? Tira, Mirri, haurtxo, Zeinek indu far? Mirri, jakin alde. Neri broma gutxi, Mirri, jakin... Neri txantxa gutxi, Mirri, jakin aldaiteke zergatik agoen onelaxe. Nahi dudalako. Noski, dudarik gabe, inork ez dik hori eragoziko. Baina zergatik nahi duk onela egon? Nahi dudalako nahi diat. Mirri, zer gertatzen zaik? Aserren agoela. Nabari da. Eta zergatik ago asarre? Oso aserren agoelako. Bai, nabaritzen da. Zergatik ago oso aserre, Mirri. Biza joa. Nere bihotzeko Mirritxo, zer duzu? Mirri, jakin nahi nuke, zer gertatzen zaik? Txiribitonek? Bai. Joi nahuela. Ara, hori aldu guztia. Zaplastiko bat ematzidak. Tira, Mirri, zaplasteko bat jodik. Eta Bai. neure galdera hau da. Eta zergatik jodik zaplastekoa? Ik zerbait egingo ion aurretik, Ni? Ba, ik. Nik? Ik! Nik txiribitoni zertxo egin? Noski zerbait egingo ion. Ixala ez ditaz fidatzen. Erabat fidatzen nauk. Zer Gauza egin? bakarra intzioa. Zer? Merindatzeko bokadiluak kendu intzioa. Eta txiribitonek zaplastikoa. Ara, Mirri, ez da normala unigan, baina behingoagatik defendatuko haut pixkatxo bat. Bai? Bai. Zein posa Ez guztia. da go batere ondo ik txiribitoni bokadiloak entzea. Baina oraindik ere gutxiago, txiki eta estropajosoa izela profitatuz, ba gure txiribiton handi horrek iri zaplasteko bat ematea. Hori ere, etzeidak bate ondo iruditzen. Beraz, defensa mota propio bat erakutsiko diat. Bai? Bai, entzun ondo. Kainoi bat erosiko dira. Ez. Txiribitoni zaplasteko... Bomba atomiko bat. Txiribitoni zaplasteko fin-finak ematen ikastea atsegine izango zaik, Fin-finak ematea txiribitoni. Erakutsiko diat. Entzun ondo, Bai. lehenengo ikasketa. Lehenengo ikasketa. Zaplasteko on bat eman ahal izateko, eskua garbi eduki behar da. Haurs eta zikinkeri guztiak erabat kendu. Garbi. Gero, eskua zapal edukitzen ikasi behar da. Horretarako, onena, gimnasia pixkatxo bat egitea izaten dauna. Behatza guztiak harin egon daitezen.
Hasia, batera, eta beste. Honek erreuma zeukak. Hori. Zapal, garbi eta harin eduki ondoren, arerioaren aurpegia jarri behar da behar bezala. Esate baterako. Eskua, honelaxe, honela, mirri, honelaxe. Orduan, esku zapal hau, zapal jarri, abia da ondo hartu eta... Zer iruditu zait? Xaplaseko eman dida? Noski, norbaiti eman behar. Jakina. Egindako hau Londonen erabiltzen duten sistema tira. Tiki bat besterik ez da. Txikia? Bai. Kontxon txikia. Ez zaidak esan mina egin dikanik. Ez. Entzun ondo orain erakutsiko diat Amerikanoek erabiltzen duten sistema. Hori bai dela zaplasteko. Hori da! Zaplasteko bikoitza, mirri. Hori semango ziganik txiribitoni. Orain bai, berotu egin behar da eskua. Berotu egin behar da, igurtzierak egitea ez da bate txarra. Orduan berriz ere, ariketa guztiak egin ondoren, mirri, jartzen da arerioaren aurpegia pixkatxo bat honeago. Hori da. Orduan, oraingoan abiada oraindik ere handiago hartzen da, eskua zapal jarrita eta bat eta bi! Zeiru ditu zaik, mirri! Ondo! Ba, hori ez da ezer ere, orain eratz gutxiko diadan zaplasteko hirukoitzarekin. Hirukoitza? Bai, Japoiko samuraiak eta hauek, jende hauek erabiltzen dituzten zaplasteko hirukoitza dira. Ez da harakiria izango, Ez. Baina badu horren susmorik. Horretarako orain ere, harintasun handiagoa behar da behatz guztietan. Handiagoa? Harintasuna, zapaltasuna, berotasuna, eta arerioaren aurpegia honela jarririk, Bai. badator hirugarren zaplasteko hirukoitza. Honela du. Bat, bi, eta hiru! Atsegina ez da. Beno, mirri, orain irakasketa benetan ondo irentzi dukanez? Txiribiton etorzerakoan? Haze zaplastikoak emango dizkiogan. Ara, badator txiribiton. Ikusiko txiribiton potolo zikin horrek. Che, arrosko? Arrosko? Maten diat bat. Potolo! Arrosko gartzen ari zait niri. Aukeratu, sein nahi duk. Bakuna, bikoitza, ala hirukoitza. Ha! Amen! Hau zogon, hausila. Nire lepo farrein alduk. Denok ikusi duzu, Provokazio bat izan da! Provokazio gogor bat! Euskal Herri guztiak ikusi dik! Txiribiton, sentitzen diat. Xapal, arerioaren arpegia, hau da neria. Zaplastikoak utzi eta gauza bikain bat ekarri dizuet zuentzat. Munduko txiste kontatzailerik bikainena. Ez da la, Jasone? Bai. Bai, ez da? Nolako txisteak zaizkizu atsegin, Jasone? Berdeak. Berdeak? Eta ze tankera gehiago izango dira? Horiak, berdeak, urdinak, eta bar. Marroiak, guelak... Eta txiste kontatzailea hona zera benetan? Batzutan.
Oso serio zaude. Hasi da farra egiten, hasi da farra egiten. Aizu, eta andereño izatea gogoko menduzu. Bai. Bai? Eta klasean ere emango dituzu, txisteak kontatuko dituzu? Denbora dagoen. Ai, ze andereño arduraduna. Nuen uste, honelako neskatxa gazte bat, hain arduraduna izan zitekeenik. Denbora dagoenean bakarrik? Bai. Aizu, Mirri eta Txiribiton zure klasean edukitzea gogoko izango zenuke? Ondo portatzen bazien bai. Nik esaten nuena, zein arduraduna den eska. Jesus, Maria eta Jose. Aizu, txiste txiki bat kontatuko diguzu, ez? Bai. Ze koloretakoa? Bardea. Txiste berde bat, nahi duzunean. Gizon bajuntza jatetxe bat eta eskazon zopa, ez? Eta ekarri zion zopatan bihatza sartuta, ez? Eta esan zon zergatikan berriz eskauzon indabak, ez? Eta gero ekarri zion berriz bihatza sartuta, ez? Eta gero esan zion aber zergatikan bihatza barru sartetu. Eta esan zion nola infekzio zeukeen medikuk esan ziola berotan eukitzeko, ez? Eta orduan bestek esan zion aber zergatikan etzen eukitze beste leku baten, ez? Eta orduan esan zion beste leku baten eukitzetzola. Platerak etzanen aikartzen beste leku baten eukitzetzola. Oso polita. Mirrik jakin nahi luke agian beste leku hori zertzen, baina pensatzen dut, Zertzen, Mirri? Ea zenbat puxtarri saltzarentzat, bai. 9 pusterri! Ederki, 9 puxtarri, jasonek saltzarentzat hasi ditzen. Ai, zein dotore zaren nekanek. Ez duzu zer esaten? Ai, ze ondo. Nondik etorri zara? Zumarratik. Zumarragatik? Bai. Eta non bizi zara? Nere etxean. Noski zure etxean. Eta bakarrik bizi zara? Ez gurasoekin taldaiakin. Familia osoa bizi zarete beraz. Bai. Aizu, oso dotore jantzi etorri zera, Bueno. Bai. Hau etxean zeuk egin duzu edo? Ez, erosi egin dut. Bakarrik? Ez, amatxokin. Amatxok laguntzen dizu beraz, jantziak eta erosten. Bai. Aizu, Zumarragatik gertu dago Mirandaola, ezta? Bai. Eta zuk lehen esan didazunez, Mirandaola oso gogoko duzu. Bai. Zergatik? Nire aitonak Angolan egiten zulako jubilatu arte. Beraz, jubilaturik dago? Bai. Eta Mirandaola zer den eta nolakoa den eta esplikatuko diguzu? Bai. Bai, ekiten? Bai. Nahi duzunean hasi. Aspaldiko garaian, Mirandalako burdinolan, hola gizonak lanean ari ziren igandeko atxeena kontuan hartu gabe. Naiz eta arratsalde guztia lan egin, ikatzazko erre eta burniazko ibili, 12 librako gurutze txiki bat besterik ez duten lortu. Gertaera honek bildurtu egin zituen hola gizonak, eta mirarikotzat hartu zuten. Geroztik legaztuen jaiak dira egun horretan. Eta hola gizonak oraindik lan egiten dute leku berean. Oso ondo! Nekane, a ber, zenbat puskarri nekarentzat? 10 pusterri nekarentzat! Txiribiton, 10 puskarri pika taldearentzat. Jaunak eta Andreak, munduko ziba jolastailerik onena, Mikel Plazaola. Munduko onena, eta Mikel? Bai, hasi gara. Europakoa? Ez, Euskal Herrikoa? ez, Gipuzkoakoa? ez. Hire auzokoa? Bai, Bai, auzokoa. Gaitz erdi, motel. Ederki, aizu, non ikasi duzuzuk ziba jolasten? nire aitak akutsi zidan jolasten. Bai, etxean? Bai, Edo kalean? etxean. Eta dantza egin erazten duzu ziba? Bai, ze dantza? Polka, tangoa, balsa, fandangoa, harina. Ba...
Ez dakit. Hori oso dantza politia da, ez dakit. Filipinoa da, ez da? Beno, hemen agerpen bat egiten badiguzu? Bai, egingo diguzu, tango bat. Ez, tango bat ez. Bueno, filipino hori, Ja, jarri horratzean eta... Hortxe? Hau da, salsarentzat. Zuekin, jaun Andreak, Josu Nova. Josu Nova deitzen zaituzte? Ez. Ez? Ez. Baina Gipuzkoako dantzaririk onenetako bat zera, eta Euskal Herriko onenetako bat, Ez? Ni zergatik failatzen dut beti zuekin hizketan hasten naizenean. Beti ez, erantzuten didazue. Aizu, baina dantzaria zera. Bai. Eta on xamarra, bintzat. Bai. Ezagutzen dituzu dantza pausoetan famatuenak, esate baterako, pas de chat. Ez. Eta burre, Ez da. eta grand écart, Ez da. eta Gipuzkoako dantzak. Bai. Ha! Oiek bai. Bai. Eta hemen dantzatuko dizkiguzu batzuk? Ez bat. Bat bakarrik noski. Haundi izaterakoan gustatuko litzizuke dantza egiten jarraitzea edo zer egitea gustatuko litzizuke? Erakustea. Erakustea. Aizu, nik eskatu banizu mirriri dantza egiten ikastea? Ez. Ez zenuka emitituko? Ez. Zergatik? Oso traketza alako. Atrakentza delako! Berez zapata handi horiekin eluke zer egingo, ez da? Bai. Bueno, ze dantza dantzatuko diguzu gaur hemen? San Juan dantza. San Juan zortzikoa? Bai. Zortzikoa. Nahi duzunean, jarri horratzean, eta hasi dantzatzen. Zenbat puztarri Josunerentzat. Amaika puztarri, pikatal dantzarentzat, Txiribitoan. Jon, zer daukazu, barrenen txitxareren bat? Ez. Arkakusuren bat? Ez. Nervioak dira? Ez. Ze arraio gertatzen zaik ba? Momentu asko duten jolasa uste dezkitelako. Bai, Orduan hemen gauza mugituren bat egingo diguzu, ez? Bai. Eta musika ere oso gogoko zaizu? Bai. Bai, ze musika klase? Euskalduna. Euskalduna, baina ez geldia, musika, martxosoa. Bueno, eta gaur kantatzera etorri zera zuenera, ez da? Ze kanta kantatuko diguzu? Aitanun egiten du. Aitanun egiten du? Baina holaxe kantatuko duzu, edo martxa hundiarekin? Martxa pixka batekin. Pixka batekin ez, askorekin. Vale, konforme. Nahi duzunean, Jon, hasi zindezke. Aitanun egiten du kukuak abia, txantxangorik abia lapurtuz tokia. Lapurtuz tokia. Lapurtuz tokia. Amanun egiten du Esprinak abia. Jan, lapurtuz tokia.
tra, ha, ha, tra, la, la, la. Poliki jarri. Oso ondo! Ea zenbat pustarri! Amar pustari! Pustarri jonentzat, Txiribiton, txautxarentzat 12 pustarri. Hau zamorru! Aixo, Joseba. Zein mutiko majoa den Joseba. Zenbat urte dituzu, Joseba? 5 urte? Eta holako ondia? Bai, Zenbat metro dituzu? dakit. 2 bai, ezta? Ez. Ez? Seguru ez ez? Aizu, Joseba, zuk festa egunetan zer egiten duzu? Barrakadan ibili. Borrokatan ibili? Barrakadan! Barrakatan, ezkenik enuen ulertzen, pentsatzen nuen hor borrokan ibiliko zinela batekin eta bestekin peleatzen ibiliko zinela. Ez, Aizu, Joseba, eta haundia izaterakoan zer izan nahi duzuzuk? Eskaborakin ibili. Zer? Eskaborakin lan egitea. Eskabadorakin ibili nahi duzu? Bai. Gidaria izan nahi duzu? Bai. Eta nolako eskabadorakin ibiliko zera? Horrelako batek. Nolakoa? Nolakoa? Jesus, Maria eta Jose! Hori txiribito baina hundiagoa da, ez da? Bai. Bueno, baina eskabadoraz zibiltzez gainera, esan didate oso ederki kantatzen duzula. Bai? Bai. Eta gaur kantatuko diguzu pixkat? Bai. Ze kantatuko diguzu, Joseba? Paris di Madorren. Paris di Madorren kantatuko duzu? Ea, hasi. Torren artista barakin, ondo joten den, txinan, txinadan irgoten den, txinadan, Oso ondo, Joseba! Oso ondo! Ea zema pulsarri ematen dizkioten! Pustarri Josebarentzat, Txiribiton, Pikarentzat, 14 pustarri eta larri dago gaurko lehiaketa. Ikus dezagun berehala zenbatean gelditzen den. Txirrita, mirrita, txiribiton, sagarra manzana, ikatza karbon, mujer Andrea eta hombre gizon, xanti, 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 txiribitero, xanti, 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 txiribiton. Tximpon, txirrita, mirrita, txiribiton, ni nauzue txirri jakin zuta on, besteak birrita txiribiton. Xanti, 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 txiribitero, xanti, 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 txiribiton. Tximpon, txirrita, mirrita, txiribiton. Ondo entzuzazue, nire izena, mirrita munduko guapuena. Xanti, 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 txiribitero, xanti, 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 txiribiton. Tximpon, txirrita, mirrita, txiribiton. Adogure txiribiton, xanti, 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 txiribitero, xanti, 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 txiribiton. Tximpon, txirrita, mirrita, txiribiton, sagarra manzana, ikatza karbon, mujer Andrea eta hombre gizon, xanti, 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 txiribitero, xanti, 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 txiribiton. Tximpon.
Puzterrien aldea. Hala da, beraz, goazen lehiaketaren bigarren zatiari hasiera ematera. Lehenengo frogan, saltsak lehendabizi eta ondoren pikak, galdera zail batzueri erantzun beharko diote. Zer da zuretzat? Egingo dute galdera guztiak. Zuek erantzun beharko zer den zuentzat dalako hori. 8 galdera saltsarentzat hasteko. Zer da zuretzat zure anaiaren ama? Ama. Zer da zuretzat zure anaiaren Andrea? Amoina. Ama. Zure aizparen aita? Aita. Zure sendagilearen amona? Ezer. Zure lehen gusuaren anaia? Langusua. Zure semearen Andrea? Ama. Zure amonaren senarra? Ama. Eta azkenik, zure amaren anaia? Osaba. Osondo! Sei izan dira saltsak asmatu dituenak. Puxtarri bat emango diogu erantzun bakoitzeko, beraz, 6 puxtarri saltsarentzat. Hor ditugu puxtarriak eta pikak dagoneko badaki zer erantzun behar duen. Hemen ditugu pikarentzat galdera. Zer da zuretzat? Zer da zuretzat zure andregaiaren senarraren lehen gusua? Lehengusu propilloa. Zure anaiaren osaba? Osaba. Zure aitonaren semea? Aitatxo. Zure amaren aizpa? Izeba. Zure emaztearen anaia? Amoina. Zure lehen gusuaren aita? Osaba. Zure irakaslearen ikasle azkarra? Ezer. Eta azkenik, zure ilobaren aita? Beraz, 6 izan dira, 6 oraingoan ere pikak asmatu dituena. 6 puxtarri beraz pikarentzat. Guztiz berdindua doa gaurko gure lehiaketa hau, deburuzun hau. Bigarren frogan globoak puztu beharko ditu bai talde batek eta bai besteak. 2 minutu izango dituzte guztiz, saltsak eta pikak globoiek puztu ahal izateko. Globorik gehienak puztutzen dituena noski izango da garaile eta bestea ez. Beraz, nik denbora esandakoan 2 minutu hasiko dira korritzen, salsa eta pika hasi zindezteke. Denbora!
mesedez. Eta... Mirri, mesedez, txiribiton, mesedez, hasi zenbatzen zenbat globo puztu dituen talde bakoitzak. Saltsak... Zenbat ditu pikak? Okei! Beraz, Amabost pustarri emango dizkiogu pikari eta 10 salsari. Eta guazen orain zuekin, telebista ikusten ari zaretenokin. Zuetaz oroitzen gara noski, eta zuek gutaz ere bai dirudienez asko baitira zuengandik jasotzen ditugun postalak eta kartak. Hau da, datorren asterako erantzun beharko diguzuen galdera. Globoetaz hitz egin dugu eta ikusi dugu. Baina airean ibiltzen diren globo handi hoiek, globo aerostatiko hoiek, gizonak egan eramaten dituzten globo hoiek, zerekin betetzen dituzte? Zer daramate barnean bete ahal izateko? Hemen zaretenak iso, bestela jakingo dute zer erantzun hortxue. Zuen erantzunak don kikilikon 625 postakutxatila Donostiera bidali. Badakizue, zerekin betetzen dira globo handi hoiek? Eta guazten zozketarekin, zuen karta, zuen postalak jaso ditugu eta ea nortzuk diren aste hontako garaile. Guk bazeki guk txibi jarriteko galderaren erantzuna, Puxarre! Tira! Nerea Elustondo. Lehazti. Laire Txakartegi. Ondarroakoa. Eta erroi kapitaina ez. Uso Mendikute. Bergara. Nerea Elustondo Legazpiarrak, Leire Txakartegi Ondarroakoak eta Usoa Mendikute Bergararrak jasoko dituzte gure txirri mirri eta txiribitonen argazki polit bitxi batzuk. Zuek onelakoak nahi badituzue, badakizu zer egin, gure posta kutxatilara. Eta globo hotxa entzun dugu eta globoekin jarraitzen dugu noski. Oraingo hau, globo dantza izango da. Globo dantza zer den? Oso politia, ikusiko duzue. Aur bakoitzak globo multzo handi bat eukiko du bere gorputzari atxikiturik. Guztiak dantzan jarriko dira. Eta zeinek globo gehiago puskatu beste taldekoei, arek emango dizkio bere talderi tanto gehiago, pustarri gehiago. Agian esan dudan bezala azaltzea oso zaila da, baina orain ikusiko dugu eta atseginago izango dela ziurnago. Salsa eta pika presto bazaudete, hasi zindezteke globo dantzarekin. Itxaino hendik ez gaude zehar presto! Xatoste! Salsa! Pika! Hola! Así! Salsa! Ahora! Así danza! Geldik, ja. Mesedez, saltza alde batera eta pika bestera jartzeitezte, zaudeten bezala. Beraz, Pika! dirudienez saltsak 2 globo mantendu ditu osorik. Pika taldeak berriz, bat bakarra. Oker nago, Mirri?
Oso ondo! Beraz, saltsarentzat 15 puxtarri eta pikarentzat 10. Saltsarentzat 15. Eta pikarentzat 10, esan bezala. Honen bestez, gaurkoan, pika izan da garaile 76 puxtarrinekin, 72ekin, saltsa gelditu den artean. Ta saltzak ere bai merezi du beria. Ondo jolastu bai dute. Eta bukatu dugu deburuzon, laizter garazuekin. Agur! Gure pailazoak Eskozia aldean dabilzkigu. Han ere geldirik ezin egon eta Sherlock detektibe ospetsuari laguntzen hasi dira. Klepton izeneko lapur maltzurra harrapatzen lagunduko diote. Baina Klepton tontoa ez eta Leicester jakindu pailazoak zertan dabiltzan. Mirri, egunkariak kirolei buruz dioena irakurri alduk? Ze irakurrita ta, ze porru. Ez diat ezer ulertzen, ez tekiat ze demonio dioen inglesez dagoen ala ze arraio dioen egunkari honek. Mirri, egunkaria buruz bera jartzen baduk, ez ingelesez eta ez euskaraz ere ez duk tutik ere ulertuko. Gezurra dirudi, Mirri, Sherlock gure lagunak Sharpas kontearen etxera ekarri gaitu gonbidaturik eta hemen ere inozokeritan. Izugarria zara. Yeah. Txiribiton! Atletikek 4-0 irabazizian joandakoa. Begira. Kontrakoak bareak izango zituen. Ze bareak, karakolak. Ai! Lasai, Txiribiton. Txantxa bat besterik ezuan. Aizu, por cierto, Sherlock jauna, zu futbol zalea altzera? Bai, pixkat. Evertonena naiz. Ah, Evertonena. Eta zer egin zuen atzo Evertonek? Ba, ez dakit, ez dut irakurri. Ah, beraz, zera honela oso futbol zale porrokatua? Bai, jauna, bai. Baina gaur akats handi bat egin dut. Akats bat? Zer akats? Ba, nik beti egunkarian zulo bat egiten dut. Bai, selatan egoteko, disimuloz. Ulertzen? Ideia ona da hori, bai. Horrela. Baina, beti, eskelen parean edo gurutze gramaren parean egiten dut, baina gaur futbola hartu eta erdi-zerdi. Kontxo. Orduan, partiduen berririk ez duzu jakin alizan. Noski. Ara, hemendik dator, Sharpas kontea. Egunon, Sharpas? Egunon. Hauek dira telefonoz aipatu nizkizun lagunak, Txirri, Jauna? Mirri, Eskerrik asko, zure etxean onartzeagatik. eta Txiribiton. Ez horregaitik. Tira, Txiribiton. Ni Sharpas kontea naiz. Bai, Eser zaitezkete. Mil esker, jauna. engerikako. Gobernuak lantxo bat jarri dit. Bai, Klepton lapur ospetsua harrapatzera. Ala jaina. hori guretzako ez da ezer, Oso Eta- gauza ezer, erraza. Eta horretarako Sherlock Holmes ospetsua hartu dut. Zuen berri ere badut. Esan zidan nola Eskozian lapur ospetsu bat harrapatu zenuten. Bai, ala da. Baina ez pentsa. Klepton lapurra, ez da ez zuek Eskozian harrapatu zenuten lapurrain bezalako lapur kaskarra. Jauna, gu, bai Sherlock eta bai gu, zu laguntzeko pres gaude, erabat, Edo Hori zein da. gauzatan. Eskerrik asko. Baina Klepton lapurra oso azkarra da. Bai. hoxe. Ez naiz harritzen, precisamente, hemen prentsak berari buruz gaur
Hiru orrialde dakarzki. 3 orrialde? Bai, hiru. Zer jartzen du? Utzi ez zaitu. Irakurtzazu ze horrek, bai. Nola jarri den. Ezin dut. Nola? Antiajoak gelan utzi ditut. Irakur ezazu zeu. Hori ez da eragozpera, txiribitonek ekarriko dizkitzu. Esan gelan ondagoen, eta ekarriko dizkitzu. Txiribiton ekarri. Mila esker. Joan zaitez hortik, eskuinera, bai, eskuinera. Bat bi, eta 24. gelan, Segi, potola, esaiz nekatuko ta. oe ondoan aurkituko dituzu. Txiribiton itzuli artean, nahi baduzue, egunkariak Clapton famatuari buruz esaten dituenak irakurriko dizkizuet. Bai, irakurri. Ona zer dion, 7 urte zituela, auzoko entxerrieri buztanak endu. Gero, 15 urte zituela, ministro jaunaren bizikletari atzeko gurpila lapurtu omen zion. Ederra oso. Baina, ministro jauna martxan zijoala. Soldaduzka garaian berriz, kapitainaren bigote postizoa ostu omen zuen. Argi oso. Eta orain 2 urte, Wembleyko futbol zelaiko porterietako bat lapurtu zuen partidu baten atseden garaian inork ikusi gabe. Oso tipo abila. Ez da makala Clapton hori, Eta besterik ez aldu jartzen. Ez bere lehenengo fetxorietaz behintzat ez. Besterik ez. Hala ere, bai, Gehiago ere bazituen. kontxo. Frantziako turrean, Bai, ziklista guziei bizikletak ostu zizkien. Eta Amerikatar apatxei, bai. dozena erdi bat zaldi ere kendu zizkien. Une Mariata goxe, nolako pajarua. Izugarri. Ez pentsa edozein bezalakoa denik Clapton lapurra. Ez. Ara, Ara, egunkariaren beste orrialde honetan ono jartzen du. Atzo egin zuena azaltzen du. Zein zuen atzo? Tren oso bat lapurtu du. Tren oso bat? Oso. Bagoi eta guzti? Bai horixe. Bagoiak, makinista, estazioko jefea, eta trenean eskurziora zijoazten 14 atxo ere bai. 14 atxo? 14 atxo. Eta trompetak eta atxoak ere bai? Ze trompetak eta zer... Astoak ere bai? Eta ze astoak, mirri. Ez aldaki kanta, kontxo. 14 atxo trompeta jotzen, 7 astoren gainean. Mirri, meserez txorakeririk ez, Hemen Sharpas kontearen etxean gaude, gure Sherlock Holmes lagunak ere ze pentsatuko dugu. Eta besterik ez aldak. Bai, gutun bat, dakar. Bai. Claptonek gure lagunei idatzi ziena. Ba, Eta zer dio? txorakeriak, txolokeriak, moxolokeriak, ergelkeriak besterik ez. Irakurrezazu mesedez. Ez. Txerri, ez irakurri, kontxo. Irakurriko dut, baina gogotxarrez irakurriko, Eta hori garbi gera da. Faltsukeriak besterik ez pira. Honela dio, Ipotx bat nahi Clapton zela berak idatzirikoa. Sherlock Holmes detektibe inozoak hartu dituen lagunak oso apartak iruditu zitzaizkidan. Apartak, kategorizkoak, bereziak, mundiala gaitu. Mirri meserez, utzi ezadazu bukatzen. Apartak iruditu zitzaizkidan dio. Gero jakina alizan nuen, Euskal Telebistako pailazoak direla. Hemen, Bretainia handian, ez dugu Euskal Telebista ikusteko aukerarik zoritxarrez. Eta nire urrengo asmoa, hauxe da.
jende denak jakin dezan. Euskal Telebista lapurtu pailazoen bideoak ikusteko. Ikusten, behintzat hor tipo azkarra da, Horri tipo azkarra da. Nolako kategoria dugu jakindik. Baina hori ere, Mirri, hori ere. Gure bideak ikusteko baldin bada, ondo lapurtutaz. Bueno, utzi ezazu zera, gure kutun hau, zera, bukatzen, irakurtzen. Euskal Telebistaren etxea, Durango erdia, Iurretako sororen batzu ere lapurtu ditzaket pailazoen bideoak ikustearren. Baina nola lapurtuko du Euskal Telebista ikaragarri etxa handia data? Bai. Ezinezkoa du. Tira, Mirri utzi ezadazu bukatzen. Agian asko usteko du nire mehatxu hau arrokeri hutsa dela. Noski? Baina hori egin aurretik, berotzeko Londongo edifiziorik garrantzitsuena lapurtuko dut gaur. Big Ben dorre ospetsua. Big Ben? Hara, hemen datorkigu, Txiribiton. Txiribiton, baina non ibiliei zorein arte. Dagoneko xarpaskonteak ez du betaurrekoren beharrik. Jakina, egunkariak zekarren guztia irakurri diegu honezkero. Era bat. Txer, ea zer dioen egunkariak? Badakik, alproja horrek, Klepton alproja horrek, zen nahi duen. Euskal Telebista lapurtu nahi dik. Ai, alaziok, Eta Big Ben Londoneko etxe importante hori ere. Hau burua ustea, Britaniarrentzat oso garrantzitsua da, Big Ben. Aizu, Sherlock Holmes jauna, eta Euskaldurentzat Euskal Telebista ere, Ala da. Ez dio gutxi behar Big Ben maitea lapurtzea. Eta... Ea zerbait aurkitzen du. Hori esatera ni joan. Badakit, egun osoan turnoak egingo ditugu. Bai, dorrearen atarian txandaka jarriko gara. Zein tipo azkarra, gure Holmes jauna. Nolako sorpresa emango diogun, Kleptoni. Baina, Holmes jauna, hori inori ez zitzaioken okurrituko, bai burutapen ederra izan duzula. Ni profesionala naiz, Profesionala. Nabaritzen da. Egia da. Beno. Aizu eta zuain ona zaren ezkero, nik uste gauezko txanda zer horrekin beharko zenukela. Bai, noski. Mirri ere azkarra da. Beraz, honena gauza bat izango da. Orain arratsaldean zoazte Mirri eta Txiribiton. Lehenengo txanda. Ondoren, ni neu joango natzaizu zuei erreleboa ematera. Eta azkenik gabean etorri zindezkezu. Ederki, gu orduan bagoaz bi behin zaintzera, Ederki bat. Gero arte bai, Gero arte Mirri eta Txiribiton. Kostako zai ondo zaintzen. Ez zaitek ezkatu. Detektibe pare inozoa. Pailazoak dira, baina ez dira tontoak. Barkatu, baina ni joan beharra daukat. Nahi dezun bezala. Gero arte. Agur, kontea, agur. Eta zer egingo dugu guk, Sherlock Holmes maitea? Irratia entzun. Kontxo? Bai. Ez da ideia txarra, zoaz piztutzera, bai. Ara, Txiribiton, hor txezeok, Big Ben hori. Ditxosozko Big Ben famatua. Ez du gai polita. Bai? Haundia bai, ordea. Baina, burutik egin zeok Klepton hori. Nola nahi dik hori lapurtu. Gainea, gu hemen geudek. Hemen geudek zelatan eoteko. Ea, Zeo ze ikusi ezkeo badaki, Txiribiton. Begi belarri. Tux.
Estrella mendik ignorardu. Txe, negatuta? Bai. Gauza bat ingo digu, eseringo gaituk. Baina bakoitza, albo batera begira. Horrela ez du inor etorriko Big Ben lapurtzea. Ea! Iup! Ikaragarri ondo. Ai! Ondo gauden hemen, Bai goxo gaudela, txibito. Txiribiton! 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 Esnatu hain, potolo! Begira, Big Ben ostu egin zigutek! Ai, Marieta goxe, ostu egin ziguten Big Bena! Klepton alproka hori! Bai abila dela Klepton horixe. Big Ben bera ostu du Mirri eta Txiribitonen aurrean. Ez daba Euskal Telebista lapurtzeko kapaz izango, Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Pailazo aldre besena, mirrik irtena, farreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelakoa da mirri. Txiribitonekin beti, puilan kalkarri. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen badugu, berak apurtu. Inguk zuzena nahi badugu, berak okertu. Inongo grazirik ez du, guztiak lokartzen ditu. Inork nahi badu asperdu, txirriri deitu. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko, mirrita txiribiton munduko. Hauek ezagutu orduko, lasaitasunari uko. Herri honetako inor, ez taspertuko. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Ene adiskide lodi, txiribiton. Txirriri arrazoia guk ezin emon. Naiz eta xerrez egon, bai hemen ta bai edonon. Txiribiton eta mirri, beti
beti kampeon. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera.